ondalan gara konsumo talde bat eta konsumo talde horrek sortu zuen mikrokooperatiba hau, ba, gure beharrei erantzuteko, ez? Egiten genuen hausnarketa zen, ez daukagaula denborarik ezertarako, ez arduratzeko zer erosten dugun, nondik datorren, produktoien atzean ze lan baldintza dauden, eta orduan pentsatu genuen horretaz gu geuk arduratzea, ez? Orduan hemen egiten duguna daukagu 12 plater ekoiztuak, sasoikoak, nafartarrak eta elikagaiak beti nafartarrak dira eta horregatik lantzen dugu elikagai burujabetasuna horrela. Eta gero jendeak eskatzen ditu plater horiek osteguna baino lehen. Ez, eta gero urrengo astean, ostiralean, hemen jasotzeko puntu guztietan dituzte hartzeko aste osorako. Uholdea jaso genituen eta uholde horiek eraman zituzten makinaria guztiak, osea, behartu gintuen iztera. Genituen makinariak, janariak, ontziak, mailak, hozkailuak dena urazpian geratu zen. Galdu genuen dena. Eskertzeko modukoa da jaso dugun elkartasun goldea, horri esker ja ba, hori, ze hilabete eta gutxi bueltan ja gaude martxan berriz. Datorren astean hasiko gara berriz zerbitzuarekin, ba, beste leku batean izan beharko du, hasiko gara bertan, baina banaketa jasotzeko puntu hoietako bat hemen izango da. Martxan jarriko dugu bazkidetze kanpaina bat, proiektu aurrera ateratzeko eta ditugun amankomun edo konpartitzen ditugun ideia horiek lehen aipatuten bezala, ez, burujabetasuna daukagu iparorratza, pues aurrera ateratzeko. Zapotu